Ezekiel 14 gaztea da. Jendeak Rosi zenez ezagutzen du, arropa arrosa jazten duelako. Ezekiel beti dago bere arrebarekin burrukan, gehien bat bere arreba kumonean dagoenean. Etxe oso mutil isila da eta beti dago ordenagailuarekin. Leon oso mutil handia eta ederra da, neska guztiak bere atzetik dabiltza. Ola berriz mutil pasota da eta asko fijatzen da pertsonen xehetasunetan. Leonek eta Olak zerrenda bat prestatu zuten. Bai, Elena? Bai, orduan lauetan zuratxena elkartuko gara. Bai, egin bitu zaitu.